Kaixo egunon, bueno, ikusi duzuenez, lurra, indabak, horrelako ontzia, plastikozko poltsa bat. Gaur ospatzen dugu ingurumenaren eguna, horregaitik egingo dugu landaretxo bat. Landatuko ditugu horrelako indabak, hemen dauzkagu indabak, bale? Zer behar dugu? Alde batetik ontzi bat, bai? Gero esango dizut nola egin poltsa batekin, bale? Lehenengoz, hartuko dugu ontzi txiki bat, horrelako bat, edo jogurta, edo nahi duzuen, bale? Nahi duzuen ontzia. Hartuko dugu lurra, daukat lurra, botako dugu lurra purtxo bat. Egiten baduzue horrela, oso ondo, aterako da, bale? Indabak, botako ditugu, indabak, eta apurtxo bat, ura apurtxo bat, eta berriro parkatu, lurra, bale? Oso ondo. Ur gehiago, eta horrela utziko dugu, bai? Horrela, egunero, begiratu behar duguean nola doan gure indabak. Bale? Oso ondo. Nola egingo dugu poltsa batekin? Ba, begira. Gauza bera egingo dugu, baina poltsan. Zergatik poltsa batean, gero erakutsiko dizuet nola geratuko den leihoan, hau. Hau izango da invernadero moduko bat. Bale? Ez dugu zaindu behar, baina bai ikusiko dugu nola hasiko da hazten gure landarea poltsaren barruan. Bai? Ba, gauza bera egingo dugu, botako dugu ura parkatu. Lurra, apurtxo bat, asko ez, bestela ez da ikusten. Ura, indabak, ikusten duzu indabak, hor, bai? Eta berriro lurra, bai? Ur gehiago, eta orain itxiko dugu poltsa. Zer gertatzen da izterakoan? Ba, ur osoa eta ura geratzen da hor barruan. Eta beroarekin, pintzen baduzue leihoan, beroarekin hasten da indaba hasten. Bai? Eta ikusten da. Hemen ikusi duzue indabak, behitu, zuri puntotxo horiek, dira indabak. Ba, hasterakoan, hasten badira, ateratzen lurretik, ba, ikusiko duzue. Zelo batekin, ipiniko duzue leihoan. Orain ipiniko dut nik, eta zuek ikusiko duzue nola geratuko den. Eta listo, badaukagu ja gure landarea. Bai? Gero arten. Bueno, ikusten duzue? Horrela geratuko da zure leihoan. Han ikusten dira indabak, eta ez duzue behar, ez duzue bota behar ura. Eguzkia eta plastikoa egingo du invernaderoa, eta han hasiko dira hazten gure indabak edo alpistea edo dilistak.